presoaren izuz, hiltzatu egiten zen alambre esietan, eta basati horrek sekulako makilakadak ematen zizkien handik askazitezen. Oio egiten zion jendeak haserre bizian. Gizakiak biztien kategoriara egin zuen behera. Hobeki esan da, herrialde zibilizatuetan begirune handiagoa zieten piztiei. Nazionalitate guztiak zebiltzan erbesteratuen multzo horretan, etsai beraren gandik iesi. Totalitarismoak izan ere, herritarren kategoria bakar batean bildu ditu nazionalitate guztiak, askatasunaren defendatzaileen kategoria. Emigrantea behartsua da beti. Erbestean bizi denak inork baino hobeto daki zer den atzerriko herrialdean tratu ona edo txarra jasotzea. Emigrante oro, atzerrira doan euskalduna edo Euskadira datorren arrotza, erbesteratua ere bada egin batean. Agirre, lehen dakaria, gure izaeraren ispilu.